basitxekiten iaita izan berria izela, eta galdera batzu zezkau, hiri galdezeko jakiteko aitatasun hori zemuzko, zenba kontrolatzeken, jakiteko. Vale, a ver. Bueno, hemen txezeskat, hiru galderak iretzako. Lehendabiziko galdera, zer da jaio berrien esne sarakarra? Lasa, ez erantzun berri, hiru aukera azkago, bale? Eskerrak. Esnea hartu eta gero umetxoak botatzen duten korroskada da esne sarakarra, oi A. B. Esneari alergia mota bat da, esne sarakarra. Ala, hirugarrena. C. Jaio berriek buruan izaten duten koipe, oskola edo kostra da esne sarakarra. Betxu. Gaur gauza berri bat ikasita jungo naiz etxeaz, Apagaitu bi! Ideaike, Baina, a ber, nik ustete, umek jaio berritan izaten duen, kostra edo koipe hori, bermisa izaten da. Bermisa. Esne zarakarra igual izango da, behin esnea hartuta gero botatzen duten korroska da hori, alergia eta ez dakit hortik jungoa. Ez jauna, zedek, goi buruan atatzeko zoen kostratxoa ditu, baina en izen zientifikoekin, latinez, baina euskeraz dek esne zarakarra. Nik ez dut beste gauza da. Bale, esne zarakarra, ja behin esnea hartzen azten danen umeak, ateatzen zaion kostratxoa. Iria eguen dik igual baina ateatzen aziko zako gaitxe, bai, jo zei urte bete arte eukitzen due batzuko lakiston, emato, amazio, honesea, Mateo, nola esatea, zuge bat, hola, oskola aldatzen nahi dela, oso zola, Oindikane, klaro, asmatzen botoiak eta non dauden, eta haber nola funtzionatzen duen. Bueno, bigarrena, zer da zorgin esnea? A. Amaren bularretik esnerik ateratzen ez denean, esnerik ez izatea da zorgin esnea. Hori A. B. Jaio berriari, titietatik, batzuetan oso gutxietan ateratzen zaizkien esnetantak dira zorgin esnea, oza, behai ateratzen zaizkienak, umiei. Eta C, tabernetan ematen duten alkoholik gabeko koktel baten izena da zorgin esnea. C, izan ziteken, baina... Haure ez dakit, baina B esango dugu igual. Ondo aiaiz, bitik bat, be, oso ondo. Bueno, eta hau hirugarren galdea, ja, oirabazi hogaldu bingo egontan, Jon. Bagistak, a ber, azkenengoa, zer da mekonioa? Mekonioa, ea. Mekonioa, jaio berriek egiten duten lehendabiziko kaka da. B, mekonioa, jaio berrien silborren izen teknikoa da. Hoi B, bat kaka, bi silborrana, eta C, Vietnamgo gerrilla komunistaren izena. Venga, hor dakak. A, B, C. C, hortaz esango gauza bat. Bota. Josean Barreiro. Muxo handi bat, biurri. Bostean nahi prestatzezko. Gidoilaria zela, eta C erantzun hori zuria da, baina, bueno. Ez hau tezate daña. Bai, elkarrekin lan haindako geha. Mekonioa oso ondo dakit zer dan, eta da jaio berriek iten duten lehenengo kaka hori pegatzen dana ipur dira, baina petroleoa txapapotea balitz bezala, eta kostatzen dana kentzia, baina... Baina, errapila, eskerrak behin bakarri teguen, Bai. Lehenengo eguneko gauza izaten da, eta... Guan aprotxatu zak, porque guan usaiak eta xamurra ituk. Ikusiko karagila jaten azten dianian eta hola bestiak eta ezaten... Bai. Horria aldatzen ikutek historia, Momentuz aguantatzen dugu, gero hasiko lanak.